Iritsi gara berriro ere Iruñako geltoki zahar honetara, eta beti bezala ondoan, geltoki honetan partaide izango zaituztegu, noski. Ongi etorri Lorea Lizarreta, Azialdeko partaide, koordinatzaile, dinamizatzaile. Mil esker, Aritz. Eta Anika Bados, ez da lehenbiziko aldia eta uste azkenekoa ere ez dela izango. Transizio ekologikorako Miru, ala uste deitzen dela. Mirua, mikrokooperatibako partaide zaitugu. Horixe da, mil esker. Zuen aurkezpena eginda, nik uste argita garbi ikusten da, gaurko geltokian hausnarketa esparrua lurra izango dela eta uzta izango dela. Hurbilduko gara poliki-poliki, esperientzia zehatz bati begira. Beti horrela egiten dugu, eta gaurkoan ez da gutxiago izango. Eta esperientzia zehatz hori Azialdeko esperientzia dugu. Azialdeko zer den, jakin nahiko dugu, zelan egiten duen, eta noski ze ekarpen egiten dituen, beti ardatz daukagun jasangarritasun ikuspegi horretara. Eta eskatuko dizuet bideotxo batzuk ikustea. Bideotxo horiek ikusita, bertara hurbildu ginelako, bai, Lorea, eta bertan azaltzen diguzulako oso garbi guzti hau zer den. Bideoa ikusita solasaldia abiatuko dugu. Ze iruditzen zaizue? Ederki. Primeran. Tira bideoa jarri. Bai, Azialdeko, Nafarroako nekazari ekologikoen elkarte bat da, bereziki estentxuekin edo zerealta lekalekin lanean aritzen dena, eta bere xedea lanen nuke dela, bai batetik sektore hau egituratzea, orain arte, erran dezakegu oraindik ere mundu berri bat dela, eta bertzetik balioan jartzea etxalde agroekologiko hauek eta etxalde hauen errentagarritasuna bilatzea. Azkenen agroekologikoak bai eragiten dialako bai ingurumenari, bai giza osasunari, zein ekoizpenaren, duinki bizi izatea ekoizpen hauek, eta honek nolabait ere lehen sektorea indartzeko giltza izatea. Guzti hau, noski balio batzuekin ere, bai giza elikaduraren aldeko apustu handia egiten dela, eta bertzaldetik merkatua bilokalizatzea. Zara nahi dugu honekin, orain arte merkatu global hauetan funtzionatu dutenean zereala, lekale eta alako produktuen merkaturatzea izan dena, hurbiltzea eta pixka bat elikadura burujabetzako ikuspegi horretatik behiratzea. Uztaz ari gara, Lorea, baino hemen azpimarra egiten duzu bereziki zekale eta lekaleetaz. Ari garela, bereziki esan nahi baldin badu, izango da soilik ez delako hori, baino azaldu zergatik bereziki zekale eta lekaleekin lan egitea. Tradizionalki bai izan direlako gehien erein eta landu diren barietate eta landareak hemengo nekazaritzan, batez ere zereala, baina bere garaian ere lekaleekin egiten zelako lan bat. Inda apustu bat Azialdekotik dibertsifikaziontara eta eskaintza zabalagoa izatea bai gure lurraldean, gure landan. Eta orduan batetik bai aipatuko nuke lekaleen ganako apustu handia egin dela, giza kontsumorako lekale hauek, baina horrez gain, noski ez, nekazaritza ekologikoak behartzen zaituelako errotazioetara, labore ezberdinak trukatzera, horien artean ere sartzen ditugu bazkak, animalien dako ez, bazka, forraje eta alakoak, eta izan dira ere bertzelako saiakera batzuk, orain arte hain ohikoak izan ez diren laborekin ez, ala nola, gari beltxa edo trigo sarrazeno, eta badaude bertzelako nahi batzuk ez, gehiro eta gehiago kontsumitzen diren gluten gabeko aziak, adibidez, kinoa eta alakoak arrasu urunetik ekartzen ditugunak, eta berez, hemen ere aukera egonen litzatekenak. Oraindik bide luzea dago, eta Azialdeko ez gara guzti hortara ailegatzen, baina gogoa bederen bai. Zuk, Anika, badaukazu esperientzia pixka bat ekoizpen ekologikoari dagokionez, laborantza modu orokorrago batetik begira, esan dezakegu horrelako laborantza estensiboa, uzta bereziki Nafarroan importanteak direla eta agian bereziki arreta jartzeko eremu bat dela hau? Oso, eta begiratzen badugu pixka bat estrategikoki lurralde bezala, azkenean zekaleak eta lekaleak dira gure elikadurazko oinarrizko elikagai batzuk,
eta birlokalizatzea bai ekoizpena eta bai kontsumoa gure autonomiarentzat kriston aurrera pausoa izango litzateke. Eta gero lurra mailan hori, rotazioak, zekaleak eta lekaleak oso ongi konpontzen dira. Gero egia da, batzutan galdu egin dela, ez? Lehen lekale asko ekoizten ziren lurralde honetan, gero joan zen pixkat galtzen kanpotik etortzen zirelako, askoz merkeagoak, badakigu, merkatu libre honetan bertako produktuak ez direlako beti baloratu, ez? Eta behar bezain beste, eta orain ari gara berriro, saiakera hoiekin, ez? Galdu egiten denean jakintasun hori, eta gainera aldaketa klimatikoak ere badauka bere eragina, temperaturan, bakigu euriak ez, garaiak ez direla berdinak, hori dena adaptatu egin behar da, baina kriston garrantzia du. Azpimarra egiten duzue sektore hau, alegia aurrera pausoak emate aldera, eta beti ari gara ekologikoari erantzuten dioten ustetaz. Sektore hau nolabait ere kohesionatzeko beharraz, ez? Koordinatu eta dinamizatzeko beharraz, oso saretuta, oso sakabanatuta dago. Azialdeko funtsean hortako sortu zen, ez? Sektore hau egituratzeko eta zauden gabezi horiei erantzun bat emateko, ez? Zuk pentsa, laborari ekologiko batek sektore honetan lanean ari denean, tradizionalki kooperatibekin funtzionatu duen sektore bat izaki, izanen dituen arazoak, izanen dire nondik lortuko dut hazia, non gordeko dut, nola garbituko dut, nora salduko dut, hori dena ez, orain arte, arras zentratuta edo konzentratu egonda kooperatiben funtzionamenduan, eta bertzetik merkatua ez, modu arras globalean funtzionatu duelako orduan. Pauso guzti horiek laborariak bere gain hartu behar balin baditu, ikaragarrizko apustua da ekologikoan aritzea, ez? Lankarga handia, esfortzu handia, kostu ekonomiko handiak. Orduan azialdeko nolabait horri erantzuna ematen saiatzen da. Bai antolatzen, saretzen, egoera berean dauden laborarien artean, beren artean antolatzeko, hazia beren artean egiteko, infrastruktura partekatzeko eta autonomia hau emateko, eta gero era berean, eskaintza guztia elkartu eta merkatura joan alizateko, bagara norbait, badugu eskaintza bat eta errexago hurbiltzen zara, ez? Kontsumitzaile horrengandik, zein bertzelako, ez? Hornitzailengandik, kolaborazioetarako eta dena aldenerako. Hor ikusten da, ez dakit, ez? Beti impulso bat egon dela, hain zuzen ere, labore mota hauetara, produktibismora, noski laborantza guztia eraman da produktibismoaren irtenbidera, ez? Errentagarritasuna, gero eta gehiago ekoiztearen logika horretara. Diru laguntza asko egon dira, hori bultzatzeko, zeuzta jarri behar dituzun erabakitzeko, eta horren ondorioz jasotzen dituzun mozkinak. Nola puskatzen da logika hori? Nola eramaten da nekazari edo laborari bat beste ikuspegi batean, alegia errentagarritasuna, beste balio batzuetatik ateratzearen bidean? Nola lortzen da hori? Alde batetik horrela, ez? Azialdeko elkarteen bezalako tresnekin. Azkenean gauza da balio erantzia nekazarien eskutan geratzea eta bitartekaritza albezain motza izatea edo iaia deusestatzea bitartekari guzti horiek, ez? Eta bestalde batetik ere birlokalizatzen. Ze, klaro, azkenean zuk ekoizten baduzu hemen, baina logistikoki ordaindu behar duzu transporte bat eramango duela zure produktua ez dakiz nolako munduko puntura, horrek garestitzen du ere eta geratzen zaiona nekazariari askoz gutxiago da. Eta azialdekok egiten duena da hori, balio erantzi hori kolektiboki bai planifikatzen, ez? Ikusten aber ze beharrak dauden ere hemen Nafarroa mailan, Euskal Herri mailan bertan saldu ahal izateko
Loreak azaldu duen bezala, behar diren haziak edo beste rekurtzoak erosteko, transformatzera, eramatera denak elkarrekin. Pues, hori egiten duzunean kolektiboki, artikulatzen duzunean, gutxitzen da presio parte hori eratzen dela tartean, bitartekaritzan normalean. Bai, barkatuko diazu, baina eske beste bideotxo bat daukagu, eta aurrera egiteko oso interesgarria da, orain zabaldu duzuelako, berezikizuk Anika, beste gaia da, ez? Barruko asaretuetan antolatu beharra dago, baina kanpoko harremanak, alegia bezeroarekiko harremanak ere importanteak dira, eta hortaz hitz egiten diguzu Lorea. Ikusiko dugu? Bai, zealdeko bada, bai ekoalde zein Arligorako komunitateko parte, bazkide. Azkenean, pozgarria da elkarte hauetan, erabakiguneetan eta agibeletik egotea ekoizpena bera, ez? Eta bai, beraien antolatzeko moduagatik eta aukera ematen digu ekoizpenak bermatzeko, ez? Eta uzta horiek antolatzeko eta aipatu dutako berme hori, ez? Ekoizleak ere egiten duela jakinik heldu den urtean Arligorako saskietan saltzen halko duela produktu hori edo Nafarroako ehunka ikastetxeetako haurrengana iritsiko dela produktu hori. Orduan, ikaragarrizko aukera polita iruditzen zaigu. Noski honek birlokalizazioarekin dauka zerikusi zuzena, azken finean hitz egiten ari garena da, ez zaretela bakarrik sektorean saretzen eta antolatzen, baizik eta gizarteratu beharra daudela produktu horiek, balio erantsi bat eman bartzaiola, horretan bitartekaritzakateak moztu behar direla, eta produktore edo ekoizle eta bezeroen arteko harremanak moztu behar direla. Ezinbesteko lan hori azialdekok nola egiten du? Lehenik eta behin hori du, lehentasun gisa. Azialdeko ez litzateke deus izanen, guk nahi ditugunez, kontsumitzaile arduratsu horiek edo egonen ez balira, edo transizio ekologiko edo agroekologiko dena delako, krisi ekosozial honetan, behar ditugulako kontsumitzaile horiek edo kontsumitzaile horiengandik hurbil egon behar delako. Egiazki nahi bali madugu duinki bizitzea nekazari hauek, ingurumenarekiko kalterik ez eragitea eta honetan aritzea, eta gizartearekiko ere lan hau egitea. Hortaz, azialdekon bai saiatzen garena da, alik eta hurbiltasun eta nolabaiteko elkarrizketa bat izaten kontsumo eta ekoizpenaren alorretik, eta saiatzea horri erantzuten, horri ematen diren beharrei, kezkei, eta hori nolabait lehen aipatu den artikulazio hortan. Hortaz, azpimarratu nahiko genuke zenbaterainoko kezka dagoen eta erdigunean jartzen denok bat garela, ez? Eta denok jaten dugula eta herritarako behar dugula izan harremana. Nola dugu oreka hori? Eskaria eta ekoizpenaren arteko oreka hori, agroekologikoa kontsumitu eta ekoiztearen oreka hori. Pues momentu honetan adibidez lekaleetan falta dugu, oraindik ere. Ze galera bat egon zen, momentu batean lekaleak abandonatu egin ziren, eta pixkanaka hasi gara berriro, bertakoari eta ekologikoari balioa ematen, eta momentu honetan ez ditugu lur eta nekazari nahiko dagoen eskaria asetzeko. Eta batez ere administrazioa adibidez egiten duenean keinu txiki bat, guk hemen izan dugu eskolako markalen dekretua, atera zena pliego bat, markatzen dituena baldintzak jateko, eskola horietan, eta bakarrik sartzearekin lerro bat esanez lekale bertako eta ekologikoak jan behar zirela, horrek irekitzen du kristonatea. Eta hori ikusten dugu ere administrazioak zenolako ardura duen olako trantsizioa bultzatzen, ez bakarrik laguntzen bidez, baizik eta norabidea markatzen ere, eta ateak zabaltzen bertako ekoizpen ekologikoari. Oso ongi ulertzen da, azken bezeroa
elikatuko den gizaki hori denean, baina ez gara ahaztu behar, ez gara antzi behar, bertako abeltzaintzak horrelako zekaleen beharra ere baduela, eta hor beste harreman bat ematen dela, ez? Ni nekazari abeltzain naizen neurrian eta agroekologiaren bide horretan murgilduta nagoen, perspektibatik oso beharrezkoa ikusten dugu harreman hori. Oso zaila egiten da, harreman hori benetan artikulatu eta egituratzea, ez? Azialdekok zelan egiten du norabide horretan edo ze potentzial ikusten da aurrera begira? Nik uste potentziala eta aukera haunitz izaten aldituena, ez? Bai, harreman zuzena dugu, bai nekazariekin, partikularrekin zuzenean, batez ere bazken kontuarekin, baina baita saiatzen gara zereal eta bertze aleen alorrean ere. Oraindik ere, ez, kontsumorako behar diren, exigentziak edo igual behar dituzu, ez, hazi ezberdinen nasketak, eta oraindik ez gaude prest beharrei erantzuteko bertzeak bertze instalazioak behar direlako, inbertsioak egin behar direlako, infrastruktura behar delako, eta azialdeko gutxitik hasi delako. Baina horrek badituen aukerak da, bai, edo ekoizpena bere aldetik antolatzea, baina baita kontsumoa ere, ez, egiten dugulan kooperatiba paren batekin, abeltzainen kooperatibekin, badituztela beren baliabideak hazi hauek nasteko eta bereien pentsuak sortzeko, eta azkenean elkarlan hau bultzatzea. Pena da, nolabaitaren militantziatik egin behar den lan bat delako haunitzetan, eta alor sozialetik lantzen ari garelako, ez? Bai ekoizleak, bai abeltzainak, baino eraikitzeke aukera haunitz daude oraindik. Bai, bertako abeltzaintza estensiboan bereziki, seguraski erronkarik nagusiena, erabiltzen diren intsumo gutxi horiek izaten dira, asko ez baitira, eta horrek aukera handia ematen du, alor horretan lan egitea, ze berez, kantitateak hain handiak ez direnez, barruko ekonomian ere ez daukate horrelako zamarik, ez? Baina guk bai identifikatuta daukagu, momentu honetan justo pentsuan dagoela erronka nagusia. Esango nuke baita forrajeak baino gehiago, belar onak egin daitezkelako. Zentzu horretan azpiegiturak dira beharrezkoak. Nola ikusten duzu horrutza iristeko aukera hori? Azpiegiturak eta nire ustez ere artikulazioa. Nekazarien eta abeltzainen arteko artikulazioa eta konfidantzazko harremanak. Daukagu lurralde bat nun eta kriston sortea dugu, izan alditugu landare ekoizpen mota askotarikoa, abeltzainaren aldetik ere ez, badago mota asko, eta ikusi behar dugu, nik uste dut berriz beti birlokalizazioan jarri behar dugula fokoan, ez? Gure lurraldean ze ekoiztu aldugun, eta gure artean nola nola sendotu alditugun gure harremanak, eta dena ez bakarrik, ze batzutan pentsatzen dugu autonomian, ni bakarrik nire autonomian, ez, pentsat ezagun ere kolektiboki, kolektiboaren autonomian, eta nik uste du lurralde bezala Nafarroan eta Euskal Herri mailan badaukagula asko egiteko oraindik ere nekazaritza eta abeltzaintzaren artean lotura horiek estutzeko eta konfidantzazko harremanak horiek egiteko. Ze bestela batzutan zailtzen da, ez? Bidali dazu hau, ez dakit nola dagoen, ez dakit zer, guazen hitz egitera, nekazariek ze zailtasunak dituzten, abeltzainek ze zailtasunak dituzten, ze beharrak, eta guazen ikustera nola uztartu alditugun guzti horiek, ez? Denok irabazleak izan dezagun. Nik sentitzen dut aurrera egin beharra daukagu, eta hemen gustatuko litzaidake gehiago sakontzea, baina garbi dagona da gutxienez aurrera pauso batzuk eman dituzuela. Eta lortu duzuela nekazari batzuk prozesu honetan buru belarri jartzea, eta hori azaltzen diguzu beste bideo honetan, ikus dezagun bideoa eta aurrera egin dezagun, nekazari hauek egin duten bezala, bai? Bai, gu ez gara ikerketa zentro bat, ez ditugu datu guzti hauek eskuartean, baina bai ikusten dena da, azialdekok albidetu duela Nafarroan nekazari batzuk lekalen ekoizpenera jauzi egitea, ez?
azkenean bertzenaz bere inkabuz egin behar dute, bai transformazio edo ontziratze garbiketa prozesu guzti horiek zein merkaturatzea. Orduan atzealdekok ematen dio halako egitura bat, erreztasun bat eta bide bat irekitzen du ekoizleak ekoizpena Nafarroan indartzeko. Eta orokorrean ere igual, ekoizpen ekologikoaren egoera Nafarroan ikusten dut bilakaera batean eta egituratze prozesu batean, duela urte batzuetatik gehiago militantzia lan bat edo ekoizle bakoitzak berak bilatu behar zuela bidea eta gaur egun bai ari dela, antolatzen, baditugu ekoalde, azialdeko landare bezalako egitasmoak erresten dutenak pixka bat hau plazaratzea, funtzionatzean modu aipatutako eraginkorrago batean, errentagarriagoa dena ekoizpenarentzat eta kontsumitzaileak ere eskuragarriago duela. Tira, badirudi pixka bat, lehengo gaira bueltatzen garela, baina niri gustatuko litzaidake beste perspektiba batetik kokatzea, ze onurak ekartzen dizkio. Hain zuzen ere laborari bati, alegia konbentzionalean, edo beste uzta batzuetan dagoen laborari bati, lekale ekologikoen pausu hori emateak. Hor azaltzen duzuelako, pausu hori eman duten, hoiek jasotzen duten onura. Bai. Hemen aipatzekoa da batez ere etxalde hauen errentagarritasuna, etxalde agroekologiko hauen errentagarritasuna bilmoldatze bat eman behar delako. Alde batetik, azialdekoko parte izateak eragiten du baliokateko, mozkin horiek ekoizlea geldituko dela mozkin horiekin, bera dela baliokateko, bitartekaririk gabeko, baina bera dela egitura bera. Bertzalde, aipatu duguna, nik sorik azpimarratzen dutena, giza kontsumorako ekoizpenak pixka bat bideratzeak zure produktuare gehiago baloratzen duzu, ez duzu ez dakit kilo euro erdian salduko ekoizpenan, baizik eta lekale batek askoz ere balio handiagoa duelako eta egiazki errentagarritasun horretan lana egiten delako. Baina arlo ekonomikoaz gain, honek onura bat ekarriko dio zure lurrari berari, errotazioei esker, ekoizpena modu orekatuagoan lanean aritzea, lurraren aberesgarritasunean hobetzea, barietateen gaian ere bai, eta ikuspuntu askotatik sartu gaitezkelako, onura eta inpaktu horietan. Jendeak ulertzeko pixka bat, Lorea, labur-labur, jarri adibide batzuk zertan lagundu zaien, nola egin duen lan azialdekok pauso horiek ematerako bidean, hemen badaukagu, nekazari bat entzunez, azialdiko zer den, konbentzitu dugu, nahi du, ze laguntza jasoko du, zehatz mehatz. Nik uste hasteko, ikaragarrizko, alduntzea dela jakitea zure herriko okina, zure gariarekin ogia egiten ari dela, ez duela ekarri berentzait Ukraniatik, Kanadatik dena delako lekutik, hori bada alduntze bat nekazariaren dako beretako. Bertzetik aipatutakoa lagunduko dizu azialdekon sartzeak, burua uste pila bat, kentzen, jakingo duzu, antolatuko ditugu gure uztak, jakinik zer behar duten gure lurraldeko bezeroe, kontsumitzaileko kinek, eskolek, eta berme batekin nire ekoizpena, lehen aipatu dudana, helduen urtean eskolako aurre janen dute, rigorako milaka familietara iritsiko da, eta alde hortatik berme batekin, ez dela ekoizlea izan behar, nolabait arrisku guzti horiek hartzen dituela, erengo dut zerbait, ez dakit salduko den edo ez dakit ze preziotan salduko den, ea nire kosteak kubritzen halko dituen, eta pixka bat berme bat ematen dizula zentzu hortan. Lorea, arriskuak partekatzeaz. Hitz egin duzu, ze importantea den, nekazaritza, arriskuak partekatutako nekazaritza eredu bat. Hala ere, orain arte hitz egin dugu, ekintzaileetasun, sozialaz, pribatuaz, ekoizlea, bezeroa, anik hau zuretzako, baina, Lorea zuretzako ere, eta bukatzeko. Ze leku daukate instituzioek hontan, ze ardura, zer egin beharko lukete, egiten ari dira, egin beharko luketen hori? Nire ustez eginako lukete askoz gehiago.
lehen aipatu dugu, ez? Eskola komarkaleko pliego batean lerro bat idatzita, baldintza bat jarrita, kriston bultzada ematen diozu bertako nekazaritza ekologikoari. Eta horrek baditu ondorio pilo bat, irekitzen die aukerak nekazariei. Askotan pentsatzen dugu laguntzetan, eta laguntzak garrantzitsuak dira, baina ongi bideratu behar dira. Hitz egiten dugunean aldaketa klimatikoari buruz eta gizarteak ere kezka duela bere osasunean, ez? Jaten dituen elikagaiak, hor badago trantsizio bat egiteko, eta nekazaritza eta abeltzaintzan badaude aurrera pausuak emateko. Hor administrazioak badauka ardura hori, ez? Akonpainatzeko, urte luzez esan die nekazariei eta abeltzainei egin gauzak hola, sartu merkatuan, handitu, erabili ez dakit zenbat produktu, eta orain kontrako norabidea hartu behar dugu. Eta hor ere administrazioak egon beharko luke esateko, guazen egitera hau elkarrekin, ez daude bakarrik, hau egin alduzu hola, ez duzu aurrera pausu guztiak batera eman behar, hasi alzara hemendik, gero badaude beste nekazari batzuk ja bide hori egin dutela, jorratu dutela, badaukate jakintasun hori. Hoiek ere administrazioak lagunduko balu beste nekazari horiek laguntzeko, hor badaude 10.000 gauzak egiteko, eta erosketa publikoan eta jantoki kolektiboetan administraziopean daudenean administrazioak bultzatuko balu bertako elikagai ekologikoak sartzea, eta trantsizio horretan inplikatzen diren nekazarien produktuak sartuko balu, hor kriston bultzada egongo litzateke. Gogoeta horrekin bukatuko dugu. Geltokian egon gara, kieto, gogoetan, baina mugitu beharra dago, bakoitza bere etxera, bere lanetara eta bere eginkizunetara. Ni gogoetatxo honekin bukatuko nuke. Merkatu askearen arauen menpe eta esku ezin dugula gure etorkizuna utzi, ardurak partekatu beharko ditugula, eta gizarte bat zaintzeko lehenbiziko pausua, gizarte hori elikatzea, modu osasuntsuan, jasangarrian eta duinean, eta hori egingo dutenek lan baldintza duinetan egin dezaten lan hori. Honekin, urrengo geltokira arte, mila esker Lorea, mila esker Anika, eta elkarri ikusiko. Mila esker zuri.